Eguna luzea izan da. Ekitaldiak argitu baino lehen hasi dira Gantz alboko Westerplatteko basean armada naziak Poloniaren aurka jo zuen tokian. Lech Kaczynski, Poloniako presidenteak, eta Donald Tusk, lehen ministroak, Polonian nazi eta boltxebikeen totalitarismoaren biktima izan zela azpimarratu dute. Izan ere, Europako ekialdea bereganatzeko Alemaniak eta Sobiet Batasunak sinatutako itunari leporatzen dio gerra hasiera Poloniak. Ekitaldietan parte hartu duen Vladimir Putin, Errusiako lehen ministroak, errefusatu egin ditu kritikak. Dena den, Errusia eta Poloniako lehen ministroak bat etorri dira bi herrialdeetako historialariek elkartuago lan egin beharko luketela iraganeko itzalak argitzeko. Kondairaz objetiboki hitz egin behar badugu, ez dela kolore batekoa esan du Putinek. Oso desberdina izan zen, eta erru asko izan zen alde guztietan, eta ekintza horiek guztiek sortu zituzten erason nazirako baldintzak gaineratu du. Bigarren mundu gerra hasierako 70. urtemugan, aspaldiko etsai eta aliatuek halakorik berriro gerta ez dadin eskatu dute. Angela Merkel, Alemaniako kanzilerrak, gerrak Europan eragindako 60 milioi lagunen heriotza ekarri du gogora, eta Alemaniaren erasoarekin Europaren kapitulurik tragikoena hasi zela esan du. 60 milioi hildako inguru egon ziren eta aurrekaririk gabeko arma teknologiak erabili zituzten. Bigarren mundu gerra gizateriak sekula ezagutu duen gatazka armaturik odoltsu eta suntsitzaileena izan da. Zuzenean edo zeharka, kontinente guztietako 70 herrialdek baino gehiago hartu zuten parte, 1939ko irailaren batean hasi eta 1945ko irailaren 9 arte iraun zuen gudan. Giza historiak bizi izan dituen basakeria handienak egin ziren. Hala nola, 12 milioi lagunen sarraskia horietatik erdiak juduak zirelarik. Alemaniak Polonia bereganatzeko egin zuen lehen saiakeratik, ardatzeko herrialdeek amore eman zuten arte, borrokaldi ugari izan ziren. Alemaniaren helburua Europa bereganatzea zen, hala ere Stalingradoko gudaren ostean Imperio Naziaren erorketa hasi zen. Hemendik aurrera Estatu Batuek egin zuten gainerakoa, Normandian lehorreratuta eta Japoniako Hiroshima eta Nagasaki hirietan bomba atomikoak jaurtita. Modu horretara eman zioten behin betiko amaiera gerrateari.